Leiber beltz naiz, Iruñakoa. Berez arte ederretan eta irudigintzan formakuntza jaso nuen. Hasi nintzen irudigile bezala lanean, baino gero zenbait sormen zalantza sortu zitzaizkidan, eta orduan hasi nintzen nolabait irudigintza edo ilustrazioaren edapena bilatu nahian, ez? Orduan, askotan bilatzen dut nola marraskitik edatu naiteken beste euskarrietara. Baita ere, horretaz gain bitartekaritzan eta arte hezkuntzan askotan egiten dut lan baita ere. Fatxada proiekturako, gonbidapena jaso nuenean, justu ari nintzen amaitzen Leonardo Beccarekin jorratu nuen Borderland proiektua. Urtebete egon nintzen motxila batekin gurutzatzen Estatu Batu eta Mexikoen arteko muga hori. Eta horren harira, fatxadako gonbidapenarekin hasi nintzen pentsatzenean non topatu nuen nire lanean hirutasunaren ideia hori, ez? Edo multiplizitate hori, eta topatu nuen Malinche pertsonaia, ez? Malinche zen Hernán Cortés konkista garaian Mexikon izan zuen emaztea, eta berari buruz idei txarrak egon dira, ez? Nolabait bera saldu egin zuelako nazioa, ez? Azteken nazioa Espainiarrei, ez? Orduan batetik zen Doña Marina, ez? Pertsonaia bera izan zen Doña Marina batzuentzat, ez? Baina besteentzat izan zen Marinelli, ez? Azteken belarraren jainkosaren izena zeukan emakume nahualt bat, ez? Indigena berez, baino bera bere familia egoera larrian zegoen eta azkenean saldua izan zen esklabua bezala, eta Hernán Cortési oparitu zioten beste emakumeekin batera. Orduan, badago polaritate hori, baina gero polaritate horiek gerora, Marisabel Austegi-Goitia, gaur egun Mexikon ikerketa feminista egiten duen irakasle bat, etorri zen Nafarroko Museora, Maite Garbaioren erakusketa baten hildora, eta bertan kontatu zigun nola feminista txikanoak, ez? Gaur egun Estatu Batuetako hegoaldean dauden emakume gurutzatu horiek bagian ez dira hainbeste como la rajada, esa vende patrias, baizik eta nolabait errekonkistaren agente aktibo eta politikoak izan daitezkeen, ez? Orduan, nolabait Malinche hori baita ere irudikatu nahi izan dut West Coasteko brown berets, ez? Nolabait boina marroi horiek erabiltzen zuten txikana horiek bezala, ez? 60. hamarkadan edo la. Orduan, esan dezakegu pertsonaia berdina dela, ez? Baina historiaren epe ezberdinak edo ikuspegi ezberdinetatik begiratuta, ez? Orduan, pertsonaia hori nolabait apurtuta dago, eta 3 lonetan sakabanatzen da, 3 ikuspegi ezberdinetatik, irudiaren estetika badauka edo egin nahi du baita ere oraindik aipamen txiki bat Mexikoko papel pikatuaren arte popular horri, ez?